Yeah. The people, they won't leave. What is threatening about divesting and want a piece? The problem isn't the protests, it's what they're protesting. It goes against what our country is funding. Block the barricade until Palestine is free. Block the barricade until Palestine is free. When I was 7, I learned a lesson from Cuban Eazy-E. What was it again? Oh yeah, fuck the police. Actors and badges protecting property in a system that was designed by white supremacy. But the people are in the streets. You could pay off Meta, you can't pay off me. Nazio Batuen erakundeak oharrarazi gaitu, eta akaso lehenago ere jakin bagenekiena ofiziala da. 1 milioi bat persona, 1 milioi bat lagun gosez hiltzeko arriskuan daude Gazan. Berriz ere esango dizuegu, 1 milioi bat lagun gosez hiltzeko arriskuan Gazan. Geldiarazteko moduak hainbat dira, argi baina egunotako azken txanpa honetan Europar hauteskundeak, Europar erakundeak, Europa bera ere nola erekiko ote dugun, honek guztiak zerikusi zuzena izango du. Gabon deizuela guztio ikusten duzue, Palestinako autzia lehen lerroan dugula beste egun batez, eta ezin da ez gutxiagorako izan. Gaur, Jerusalengo eguna ere bada, eta beste egun batez ere, Israeldar ultranazionalista hauek ikus dezakezuen moduan, bertako biztanle palestinarrei jazartzen ikusteko irudiak baten eta bestean aurkituko dituzue. Egoera nahasia honetan, krudela baita ere, Gazako zerrenda egoera muturrekoan egon badagoelako eta atarikoan aipatu dizuegu Nazio Batuen erakundeak oharra egin du eta ofizialki deia egin gainera. Mendebalde osoari eta oro har mundu zabalean Palestinari begira dauden erakunde eta oro har biztanlei. Izan ere, 1 milioi bat lagun hiltzorian, gosez hiltzeko zorian daudela iragarri du Nazio Batuen erakundeak. Ez da ez, zoritxarrez sorpresarako albistea, baina honezkero ofiziala da. Gosetea erabat ofizialki izendatu aurretik honezkero Nazio Batuen erakundeak egin duen oharra. Gauzak honela, oraindik ere eta atarikoan hori ere aipatu dizuegu. Hauteskunde kanpaina betean bagabiltza, akaso abstentziorako joera ere izango dute askok ezagutza edota urruntasuna sentituko dutelako erakunde hauen gandik. Baina gogora ekartzekoa da, datozen asteetan osatuko diren erakunde europear berri horiek zeresan handia izango dutela baita Gazako egorari dagokionean ere. Don't want a ceasefire, fuck a response from Drake. What you willing to risk? What you willing to give? What if you were in Gaza? What if those were your kids? If the West was pretending that you didn't exist, you want the world to stand up and the students finally did. Let's get it. Atarikoan eta orain segundu gutxi batzuk aipatu dizuegu. Hauteskunde kanpainaren azken txanpa, ziurrenik askorentzat urrun xamar geratuko den hauteskunde kanpaina ez ezagutza, Europar instituzioen informazio falta akaso, baina bolo-bolo dabilen kontua izan bada, eta Europaldera nola ez geure bidali berezi Ane Irazabalekin. Hauteskunde kanpaina hau nola dijoan, zertan zabiltza zehazki, sare sozialetatik jarraitzen dizugu pista, baina
Azaldu iguzu, esate baterako Alemanian, zer moduz kanpaina? Bueno, Alemanian ardura handia dago, lehen aldiz, Alemaniarentzako alternatiba indar ultra bigarren alderdirik bozkatuena izan daitekelako, eta hemen jende asko hausnartzen ari da, ea ultraeskuinaren kontrako babes esia kolokan dagoen edo ez, edo aurrerantzean kolokan dagoen edo ez. Hemen Europako bozetatik aparte, 7 estatu federatutan ere udala hauteskundeak egingo dituzte igandean, eta orduan froga garrantzitsua da neurtzeko alde batetik eskuin muturraren indara eta beste alde batetik nolakoa den herritarrek gobernuarekiko daukaten iritzia. Ea gobernua osatzen duten 3 alderdiak, sozialdemokratak, berdeak eta liberalak zigortuko dituzten ala ez. Zentzu horretan, irakurri dizugu, isa plataforman, txio batean alaxe irakurtzen genizun, orain ikusleik ikusi berri duten nahi zuzen ere, ez dugu, Ameriketako estatu batuak bat izan nahi Europan, zer demontretata zari zara, hane, segi dugu pista, erantzun batzuk ere irakurri ditugu, azaldu iguzu? Bai, oso fenomeno kurioso iruditu zaitze. Azken asteetan, ultraeskuinaren inguruko reportaje bat egiteko, AFD-ren hainbat mitinetan izan naiz. Eta mantra bat izango balitz bezala, grabagailu bat balira bezala, haien jarraitzaile askok esan didate guk ez dugu Europako, Amerikako estatu batuak bilakatu nahi. Baina, klaro, gero galdetzen diedanean horrek zer esan nahi duen, nahiko erantzun, nola esan, ez didate oso erantzun argigarriak eman ez. Orduan, pixka bat haien programa begiratzen ibili naiz, eta orduan haiek uste dutena da Europako Batasuna Bruselak ekidatzen duen instituzio burokratizatu eta ustel bat bilakatu dela, hori da haiek egiten duten kanpaina, eta haiek esaten dutena da berriz ere euro alde batera utzi behar dela, herrialde bakoitza bere monetara itzuli behar dela, eta Europako Batasuna bilakatu behar dela bakarrik aliantza ekonomiko bat, ez politikoa. Eta nik uste pixkat hortik doazela haien adierazpenak, ez? Zentzu horretan, Meloni anderea ere, mezu horrekin batera kokatu genezake, Spider-Mani buruz orain hitz egingo dugu, baina ez dakit, karril horretan kokatuko dugu, baita Meloni bera ere, Italiatik kasu honetan? Ez, Melonik izugarrizko transformazioa bizi izan du azken urteetan, eta orain Meloni oso europearra da, NATOren aldekoa, Amerikako estatu batuen lagun mina, eta azken hamarkadetan aldarrikatu izan duen euroeszeptismoa, hori guzti alde batera utzi du Melonik, eta orain, ez dakit, nik esango nuke Europako eskuinaren aurrean, oso aliatu edo kide fidagarritzat aurkezten duela bere burua, eta argi dago azken hilabetetan von der Leyenengana asko hurbildu dela politikoki, berarekin etorkizuneko aliantzak josteko, ez dakiguna da von der Leyen berriz ere aukeratuko duten ala ez? Kasu honetan, aitortuko dizugu beraz, irudipena daukagula, eskuin muturra toki guztietan izango dela, baita hauteskundetako bozka aukera hauetan ere, horrek ere kezka puntu bat ematen du, are gehiago botere grin hori antzematen bazaie, eta Meloni andereari argi eta garbi ikusi zaio, ikusi besterik ez, sare sozialetan bolo-bolo dabilen, aipu txiki bat egin diolako Spider-Mani besteak beste. Anche nel nostro sistema, poiché ha un grande potere, corrisponde sempre una grande responsabilità, Nicola, come diceva, credo, l'uomo ragno, se non vado errata. Beldur pitin bat ere ematen du ezta, Ane? Halako botere gozez ikusi dezakegunean, halako mezu, xenofobo, muturreko, ez dakite, baita matxista ere, ze nolako giro antzematen duzu igandari begira? Bueno, a ber, egia da von der Leyenen azken adierazpenen ostean esaten Europan eskuin mutur on bat dagoela eta eskuin mutur txar bat, eta von der Leyenentzat muga hori banatzen duena da zeintzuk diren Errusiaren aldekoak eta zeintzuk Errusiaren kontrakoak, hau da badago eskuin muturron bat Melonik Voxek ordezkatzen dutena, nolabait NATOren aldekoak direlako, eta badago eskuin mutur txar bat, Salvinik edo Le Penek ordezkatzen dutena, Errusiaren aldekoak direlako. Orduan, banaketa hori kontuan izaten baldin badugu, ideia bat izan dezakegu nolakoak izango diren eskuinaren baitan josiko diren aliantzak aurrerantzean. Eta Melonik nik uste dut oso inteligentzia politikoa izan duela,
ze bere boterera iritsi zen unetik, 2022an hauteskundeak irabazi zituenetik, bere helburua izan da bere irudia garbitzea, baina kanpora begira. Barrura begira jarri dituen neurriak batez ere telebista publikoa kontrolatzeko eta gizartea lerrokatuta izateko oso arduragarriak dira. Eta gero bere adierazpenetan erakusten du, nola esan, oso maila intelektual baxua eta gero Meloni egia da oso pertsona inteligentia dela, baina egiten dituen adierazpenetan batzuetan badirudi oso azalekoa izan, zakit, gobernuburu bat izateko. Zentzu horretan akaso klub bat ere antolatzeko modan badira, Milei bera, Abascal bezalako buruzagiak, akaso Le Pen ez du zorro horretan sartuko, Abascal bat esate baterako urrunagore joan da, Mileirekin batera, Espainiako ordezkari gisa bere burua eraman duelako Israeleraino besteak beste. Bagatoz, aipatzera Bidenen bueltako azken lerroburu zuen baitzuk, ez dakit momentu honetan etxe zuriak ere bere tokia oso argi ikusten duen, badira, $1.000.000 askotako akordioak Israelekin eta kasi estatu berbera izango balira funtzionatzera eramaten dituzten akordioak, baina era berean antzematen da, ez dakit kasu honetan Netanyahuren hitza bera edo izena bera ari direla zerbait zokoratzen, baten bati erruan bota beharko baliote bezalaxe. Bai, argi dagoena da Bidenen eta Netanyahuren harremanak ez direla onak izan, inoiz ez dira onak izan. Bidenek argi esan du sionista dela eta Israelgo estatua defendatzen duela eta kosta defendatuko duela, baina gero Netanyahurekin dituen harreman pertsonalak ez dira onak eta gainera hori ez dute ez batak ez besteak ez du eskutatzen. Netanyahu tenporizatzen ari da, badakielako gerra amaitzen den unean epaitu egingo dutela, eta gero ikusi nahi duelako azaroan Trumpek hauteskundeak irabazten dituen ala ez, hori da espero duena, Trump berriz ere boterera itzultzea, eta testu inguru horretan, Bidenek Time egunkariari adierazpenak eman dizkio eta esan duena da, gauzak mahai gainean dauden bezala ikusita, argi dagoena da Netanyahu gerra hau luzatzen ari dela, luzatu nahian dabilela kosta ala kosta, esaten genuen bezala, denbora bere alde izateko eta egoera nola doan pixka bat berak kontrolatzeko, eta hori Amerikako Estatu Batuek azkenean onartu behar izan dute, edo zeinentzat oso argia delako, ez? Eta egoera edo ingurumari honetan, beste behin ere palestinar errefuxiatuak, baina euren lurrean bertan errefuxiatu bizi direnak, eta gosetea pairatzen ari direnak gaineratuta, Nazio Batuen Erakundeak gaur bertan iragarri duelako 1.000.000 lagun gosez hiltzeko arriskuan egon daitezkela, atarian bagaudela, hori gertatzeko zorian bagaudela, Jerusalemengo eguna ere bai, ikusi dugu, bertako merkatari palestinarrei nola jasarri zaizkien sionistak, kolonoak ere ikusi ditugu, pozarren alboan bizi diren palestinarrak muturreko geran direla. Akaso kontzeptu hauek ere, informazio munduan ere eguneratu beharko ote genituzke, baita politikoki ere, kolono kontzeptu hori nola darabilen kasu honetan sistema sionistak? Look at the other mountain. Nothing. This is the Arab. No electric, no water in the kitchens. Look. No street to drive. Nada. You know, they make water from the hole, you know, and they make pita. Listen, my life is wonderful. Wonderful. Nik uste dut beti gertatzen dela atentzio guztia agian Palestinan jartzen dugula, zoritxarrez gerra bat dagoen bakoitzean, baina kolonizazioaren edo okupazioaren eguneroko indarkeria ez dugu kontatzen. Eta indarkeria horretan kolonoek jokatzen duten papera, ez bakarrik haien kolonia txikiak eraikitzen hasten direnean, haien kabuz eta inguruan bizi diren palestinarrak erasotzen dituztenean, baita kolono ekonomikoena ere, hau da, Cisjordania okupatura bizitzera joaten direnak, nolabait laguntza ekonomikoak ematen dizkietelako, ezta? Eta nik uste dut, ez ditugunean gauzak testuinguruan jartzen, eta ez dugunean okupazioaren eguneroko indarkeria kontatzen, gero horrelakoak gertatzen dira, ez? Uste dugu dena urriaren 7an hasi zela, eta ez da horrela. Eta Jerusalem eguna,
1967tik ospatzen dute Israeldar erradikalek, eta urtero indarkeria kasu handiak egoten dira. Eta impunitatea handiz gainera irudietan ikusi ahal izan dugun bezalaxe. Azken txioa, oraintxe bertan ikusi berri duguna, nahiko txio esango dugu tristea dela, eta azken hamarkada guzti hauetako errelato zuzena, ezta? Geure aita denda batean jaio zen bezala, 50. hamarkadan, kasi mende bat atzera eginda, berriz ere, kanpaleku denda batera atzera itzulita, bertan zendu da. Nahiko gogorra da mesua bera, ze aipamen egin nahiko zenioke halako kasuak zoritxarrez asko izango direlako. Kasi gurera ekarrita 56ko gerratean berau bizitako batek antzerako egoera edo eta berriz ere gerra egoera batean berriz ere bere biziaren amaiera ikustea bezalako alitzatekelako. Ez dakit askotan jabetzen ote garen benetan kasu honetan Palestinar herriak daraman ibilbide honetan zenolako sufrimendu maila daukaten. Bai, nik uste dut lehen komentatzen genuena, ez? Gauzak testu inguruan jartzearen garrantzia, memoria historikoa izatearena, Gazako herritar gehienak errefuxiatuak dira, 1948-49ko Nakba pairatu zutenak, gehienak Palestina historikotik, kostaldetik, Haifatik, Akretik, Jafatik ies egin behar izan zutenak, eta Gazan errefuxiatu gisa bizi behar izan zutenak. Eta orain ikusten dutena da, errefuxiatu horiek berriz ere Gazaren baitan desplazatu gisa kanpadenda batean bizitzen amaitu dutela, ez? Ze gainera gauza larria izango baliz, oraindik larriagoa da Gazatik ies egin ezin dutela. Beraz, Gazaren baitan desplazatuak bilakatu dira, eta asko, kasu honetan bezala, desplazatu gisa kanpadenda batean hiltzen ari dira. Edo hil dituzte. Egoera lazgarria zalantzari gabe Gazan bizi dena ez duguna ahaztune inondik inora, akaso argizpirik nola ikusten duzu igandeko hautesle egun hau, abstentzioak akaso kalte egin diezaioke, justu eskuinmuturraren aurrean dagoen bloke horri, jabetzen ote gara, Palestinarrek biziuten egoerari dagokionean ere Europak gehiago egin ahal izateko, erakundeak ere bestera batera osatuak ere izan beharko direla. Nola ikusten duzu giroa igandeari begira, Europak atzera egingo du, aurrera egingo du, nola ikusten duzu? Begira, nik uste dut hemen zigor botoa egongo dela, koalizio gobernua osatzen duten 3 alderdien kontra, eta gero oso inkestei begira oso interesgarria iruditu zait fenomeno bat hiri handietan. Eta da, duela 5 urte, berdeek irabazi zuten hiri gehienetan, adibidez Berlinen, aurten 125 Varoufakisen alderdiak irabaziko duela. Eta hor Palestinak sedezan handia dauka. Hautesle asko oso haserre daudelako berdeekin eta sozialdemokratekin Palestinaren inguruan hartu duten jarreraren ondorioz, eta horregatik gazte askok, batez ere gazteen botoa delako, hiri handietan bizi diren gazte askok zigortu egingo dute, eta publikoki Palestinaren alde agertu den alderdi bakarraren alde botoa emango dute. Eta hau fenomeno garrantzitsua eta nik uste dut esanguratsua izango dela. Ederki, Ane Irazabal, Berlindik, alaxe segiko dugu pista zalantzarik ez, igandean gertatuko denari, eta zure gana ere joko dugu honi buruz hizketan segitzera. Mila esker beste bain ere, gabon pasa. Gero arte. Jacob Elordiren estorizak ikusi alduzuen. Bueno, Jacob Elordiren jarraitzaileak erotu egin dira tipo honen azken 2 story hauekin. Tipoak Euskal Herriakin zerikusia duten 2 stories hauek partekatu ditu. Ikusten duzu bere lehendabiziko storyan Euskal Herriko mapa hortxe lauburuarekin jarri du, eta bigarren storiesan Gernika partekatu du. Bere jarraitzaileak saiatu dira 2 stories hauei nolabaiteko zentzua edo arrazoia bilatzen, baina egia da momentuz ez dakigula oso ondo zergatik egin duen. Ze gainera urrengo storyan bera ikusi dezakegu txakurtxo Jacob Elordik askotan esan du berak Euskal Herriarekin harreman zuzena duela bere aitona Euskal Herrikoa zelako. Gogoratu dezagun viral egin zen bideo hau non bere Wikipedia aldatu zuen, bertan esaten zuelako jatorri espainiarra zuela eta berak esan zuen hori ez zela horrela. Is of Spanish descent. That's not true. I have Basque descent, which is this little place between France and Spain. My grandfather would strangle me if he knew that it said Spanish descent. Bueno, Jacob, maite zaitugu, etorri Euskal Herrira nahi dezunean.
Sare sozialetan ikustaldi ikaragarri piloa izan duen historia, esango dugu, Euskaltzaindia favorez historia da, storisa, argitu. Kontzeptu hauek garrantzitsuak direlako, gero eta gehiago erabiliko ditugunak, eta bai, between bezalako kontzeptuak aski ezagunak, akaso ingeles maila kaskarragoa izan den baita garaietan ere. Hauteskunde garaian ezin uka, askok urrunetik begiratzen diotela Europari, eta halako historien albisteak ikustaldi asko gehiago dituztela, besteak beste igande honetan eskaini edo boska aukera bakoitzak dakarren egitarauari begira jarri. Baino, tira, azken lerroburu batzuk ekarriko dizkizuegu. Besteak beste Euskal ordezkariek halako debate bat izan dutelako, ez dakigu ikustaldi konpurua ere zein izan den, baina tira, bakoitzak bere eskaintzak, alor ekonomiko, politiko, tira, deigarri egin zeguna edonola ere bada, hautagaiek edabidean batetan elkarrezketak eskaini dituzte. Izaskun Bilbauk 15 urte egin ditu Europako ganberan, orain ez dakigu nora egingo duen bidea, baina Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariak armada baten beharra ere, aho zabalik adierazi du eta nabarmendu gainera, naiz irratiari eskainetako elkarrizketan. Bada auzi interesgarri bat eta zer esan ematen duena. Hain zuzen ere, NATOren garapena, etorkizuna, edota baita Euskal Herrian ere bere garaian egindako bozketek armaden aurkakotasuna eman izan dutelako, baina egia da, gerra giro honetan, halako proposamen eta ideiek bere garapena izango dutela. Gertutik jarraitzeko gaiak beraz, eta beste aipu bat esate baterako Euskal Herria Bilduko hautagaiak, Fernando Barrenak esandakoa. Eta bertan, izaera federalaren garapenarena. Tira, Europak gai garrantzitsu askori erantzuna eman barko dielako, eta erabaki hainbat etorriko direlako errenkan igandetik aurrera. Besteak beste, baita errefuxiatuen giza hondamendia bera ere, Euskal Herria bitan zatitzen duen Bidasoako muga horren lekuko da, baita nekazarien hausiena, eta beste hainbat eta hainbat ere. Tira, geuk ere jarraipena egingo dugu, hauteskunde kanpaina honek ere zer esan emango duelako, baina giro honetan bolo-bolo dabilen gaia hause duzue. Alegia, umureak badu mugarik, ultraeskuinak badu mugarik, sare sozialetan hainbat umoregilek mezu batzu zein beste ere igorri dituztelako, erasorik ere ez delako falta izan, sare sozialetan bolo-bolo dabilen erasoa, eskuin muturreko ordezkari batek umoregile bat eraso duelako, eta horren aurrean ere momentu zirkin handirik ere ez dagoelako. Tira, guzti honetan, zer diote referentzia handia duten esate baterako Espainiar estatuko umoregilek? Tú pones, en Google pones nazis.es, ¿vale? Que es el suyo, y ellos tendrán algo ahí que decir sobre todo lo que está pasando. Le damos aquí a buscar. Los nazis son mierda. Efectivamente, amigos. Nintzateke nonain iritsiko zuekane. Eta bagoaz pixkanaka, baina izue pantalla handietara ere jauzi egingo dugu streaming plataformetan abuztu bukaeran Eraztunen Jaunaren serie izango duzue euskaraz bikoiztuta, baina gaur bestelako albistea dakarkizuegu pantalla handian, laster batean izango duzuelako Robotia, euskarazko filmea etxeko txikienekin edo gazteenekin ikusi ahal izateko, Zine Euskadiren eskutik dator, Euskal ikus-entzunezkoen zinema produkzioa sustatzeko plataformaren eskutik, eta noski guk albiste dugu, pozarren badakizu eta pantailak euskaraz izateko, konsumitzeko eta sortzen segitzeko ahalegin horretan konplize gaituzuelako. Eixo, aizu, gurekin futbolean jolastu nahi duzu? Futbolean jokatu nahi du, hori da gehien nahi dudana. Bibiznari, hitz egin behar dugu. Ez txintik esan eta entzun ondo. Denbora luzean berriro ez ateratzeaz gain, gure alabak zentzutasuna berreskuratu duela ziur egon arte eskola barruan geratuko da. Argi gera dadila, Alex. Bibi ez da inoiz zuetako bat izango. Orain benetan asola duena da, nola lagunduko diogu gure lagunari. Behar zaitugu. Baina galtzen badugu, are gehiago beharko zaitugu. Nintzateke nonain iritsiko zuekane.
munduaren amaierarako. Eta Euskalduntzaren bidean ez dugu amorerik emango, Zeledonen abestiare euskaraz bersio ezberdinetan, kasu honetan Entol Sarmientoren eskutik ere baduzue, zertara dator kontu guzti hau, tira, goazen Gasteizi buruz hitz egitera, besteak beste, pregoia, aurten norri izango da horren arduradun eta esango dizugu, ezagutzen duzue maiatza poesiaz josita datorren Gasteiz Arabako hiriburu hori, tira, guzti horren erruduna, arduraduna eta zuzendaria Elisa Rueda da, eta berau izango da hain zuzen ere aurtengo Gasteizko jai handienaren pregoilaria, eta gure pozik, besteak beste, aizue, emakumek ere geure tokia gehiago eskuratu edo berreskuratu behar dugulako, eta kasu honetan Gasteizko pregoilaria. Aizue, zer egiten ote du Elisa Ruedak urtean zehar, zer prestatzen ote dute, zer demontre ote da poesiaz betetako Gasteiz hori? Poetak maiatzean, nazioarteko poesia jaialdiaren 11. edizioa, poesia bizi den lekura iritsi da, Gasteizera, Arabara. Alaxe, eta Gasteizko poesia jaialdia aipatu dizuegu, bera izango delako, bere zuzendari izango delako aurtengo pregoilaria, baina esango duzue, eta zer gehiago, bai, noski baietz, jai herrikoiek ere bere tokia izango dutelako, eta urte luzez egindako ibilbidearen emaitza izango da beste behin ere, entxosnatu mugimenduari esker Gasteizko txosnek izugarrizko eskaintza dakartelako, eta tira, kartel zerrenda amaigabea da, bertan aurkituko dituzue, euskar sortzaileak, artistak, musikariak, eta ez Euskal Herritik etorritakoak bakarrik, beraz, aizue, ez galdu, eta sartu egitarau hori ikusteko aukera baduzue, akaso hasiko zaretelako udako egitarauaren baitan Gasteizko txosnak aintzat hartzen ere. Eta halaxe, bukaera aldera heldu gara, eta halako zerrenda luze horretan hautaketa bat egiten hastekotan esan dugu, ezoiko zerbeten bila joango gara, eta emakume abeslaria duen talde bat duzue, hain zuzen ere ekarriko dizueguna, de Capaces. Kataluniatik datoz, eta 25 urte holtza gainean, ez da ez donolako marka, Euskal Herrian aski ezagunak dira, baina Gasteizen udaran ere aurkituko ditugunak izango dira, beraz, Martillo Capacesek buru duen
taldea, zeuekin gaurkoz bagoazelako, baina izue, bihar ere hor nahi zaituztegu badakizue, zuek gabe gu ere ez garelako ezer gabon pasaia.